Porque hay muchas madres que dicen, sí, yo lo vi muerto. Cuidado, en Tolosa enseñaban un bebé muerto, enseñaban un bebé muerto. Gaurko honetan, bilera txiki bat antolatu duzue, azaldugu ze pixka bat zer dela eta antolatu den, edo ze gai bultzatuko duzuen hemen? Bueno, 3-4 gai jarritu dugu, eta lehendabizikoa izango da, kaso azok azaltzia hemen personai dolaketatu zaien udaletxeko zinegotziai eta behar aurrian erakusteko. Gero beste aldetatik, lehengon mozio bat aprobatu zen udaletxean, da nahi dugu mozioi beha Euskal Herriko udaletxe guztiri posibilizetia pasatzia handaen kasok laguntzeko. Eta gero beste aldetik bildu, oindaino izen ditun, gora berak dola dijoa zen, eta erantzun bat eman, hemen bildu jende guztiri. Eta beste aldetik berriz, esate baterako, aurrera segi behar dugu, eta itxoiten gabe, justizi mailan, eta gaina beste eskaera bat berezia emer dugu Eusko Jaurlaritzai, guri egun baten deitzeko eta gukin eoteko, eta jano batera hau aurrera ematen dugun, porque hemen gertatzeana da ikusgarria, eta da ikustekoa eta entzuteko mokoa. Da oso harrigarria. Izan ere, umen lapurreta edo umen desagerketa hau momentu honetan oso piztuta dagoen gaia da, ez? Oso piztuta, eta egunero gehiago atatzen ari zaizkiu, eta gero bestadetik dokumentu falso asko gure eskutan aliatzen ari dira. Eta, gai oso bildututa, honen hartu harremanakin, da ez dakit noain aliatuko den. Tolosan kasu dexente daude, ez? Tolosan asko da. Momentu honetan daukan izerrenda bat hor, da uste momentu honetan izango dela berroian bat, Tolosan bertakok. Eta hori Tolosatentzako berroi kaso ume lapurketa izatea asko da. Eta bestadetik lapurreta bakarrikan ez da, bildutako umian paperak falsatuta. Ama batena jarri eta bestenak izen. Eta hori argitaratu nahi dugu. Hori da ez, gaurko bilera honekin pixka bat Tolosar jendeari guzti hori jakinarazi nahi diezu, ez? Tolosako bilera honetan pixka nahi dugu jakinarazi ze guztia. Eta beste aldera, ez utzi, eta hemen bilera egite dugu, beste amendikan 15 unea, 20 unea beste bilera bat ingo dugu, eta benepein gure eskutatik ez dela utzi, eta justizia aldetik hasi lan inatzen bai eta leheno, fiskalak eta gui papera emate ez diutena, fiskala emate duten da, fiskal argitaratzen dugun hemengo asuntu guztio. Eta norbaitek lortu aldu bere alaba edo semea edo bilatzea? Oindaino, oste dauzkaula 7 kaso, jakinak zeinen semiak gozea bilautako. Bero, arazo bat oso gorra daukagu, eta da, pensatzen bere amak berroi urte hola gehiago dauzkanak, eta sospetsatzen izan dela ume bat jasotakoa, ADN itea. Arek ezpau egiten gu ezin dugu bilatu. Guk indegu guria, bero ezin dugu bilatu. Arek ezpau egiten horrekatik eskatze dugu, holako pensamentu badaukiena etxian, indela ADN bat. Eta orduan, gaingo dugu, da gure semia, oztan, azken finean, gu bilatzen nahi gehan. Y que